Aizu, sua? Zer? Sua, mesedez. Bai, sua, itxoin. Hartu. Eskerrik asko. Ze, novela ala? Bai, novela da. Polita da? Tira, interesgarria. Eta liburu hori? Hau! Hau ez da novela. Liburu honetan txoriak daude. Begira. Oso politak. Nongoak? Beasengoa naiz. Zu ez, txoriak, nongoak dira. Euskal Herrikoak eta kanpokoak. Eguraldi ederra. Mendia ere polita dago. Hotza. Bai, hotza. Aizu, Clara, ni Clara naiz. Eta zu? ni Enrique. Buelta bat? Ederki. Egunon. Kaixo? Bai, egunon. Ara, ondartza. Ederra. Bai, baina ura oraindik hotza dago. Begira. Hor bizi naiz ni. Alde zaharrean? Non? Fermin Kalbeton kalean. Baina zu Beasaingoa zara, ezta? Bai, baina Donostian bizi naiz. Eta zu nungoa zara? Hemengoa, Donostiakoa. Eta nun bizi zara? Orain Eibarren bizi naiz. Eibarren? Lana, irakaslea naiz. Garagardo bat? Primeran.